Azkaitezen desfilearekin. Leire Barrura. Urrengoa, Barrura. Aitzol Barrura. Olatz Barrura. Oyer Barrura. Urrengoa, Barrura. Bueno, gutar erdiak ja hemen dauzkagu gure artean. Oraindik denak ere deskubritu gabe, nortzuk diren zuek bai, Leire, Oier eta Aitzol, Gabon. Gabon. Olatz, zuri ere Gabon. Gabon. Baina hemen badauzkagu beste bi. Bat, segalari plantarekin. Besteak hor badauzka hile gorri batzuk. Eta txankletak. Txurru, tio. Txankleta horiek kendu. Zen misterio gutxi eman diozun asuntoari. Gabon zuri ere, txurru. Gabon. Eta atzeko hau norrote dugu. Muerte. Deskubrituko dugu, beste erdiak ere datozela. Ja nire mesedez Barrura. Maite Barrura. Enara Barrura. Irantzu Barrura. Urrengoa Barrura. Eta Naomi ere Barrura. I ain't afraid of no